pizka bat luzatu du, baina horren beste zer Real orain bai esan dezakegu, lehenengo mailako taldea dela berri ere irurte basamortuan egon eta gero, berri ere lehenengo mailan izango dugula, datorren denbora aldian, zoramena anoetan, ez da alperrik irurtetan asko eta asko sufritu, eta gaurko partiduak asko balio zuen, lehenengo zatian ez baina bigarrenean, Xabi Prieto penaltiz lortutako golak, ondoren Carlos Bueno egindakoak, garaipena eman dio Realari, hori behar zuen, arratsalde lasai bat izateko, eta hori lortu du Realak gaur hemen, anoetan garaipena handi horrekin festa izan dugu, festa hemen barruan, festa Donostian, Realari zorionak, zorionak eraberean, Real zalei, noski Gipuzkoa, eta hemen bilduta dauden guztiei, bai barnekaldean, bai kanpokaldean, amaitu da, Reala lehenengo mailako taldea da jada, gaur eta bereziki denboraldian zehar erakutsi duen erregulartasuna tarteko. Bi eta huts nahikoa da, pasatego historia da, etorkizunari begiratu behar dio Reala, lehen esan bezala, lehenengo mailako taldea da, Martin Lasarteren taldea. Eta ez dakite, Igor, hemen txekusten dugu, Martin Lasarte jokalariek jeiki egin nahi dute, gora igo nahi dute, baina berak ez dio, ez du nahi, eta hortxe duzue, jokalariz jokalari banan-banan besarkatuz, erabat pozik uruguaiarra ez da gutxigorako, ikusgarria, ikusgarria benetan, anoetan bizitzen ari garen giroa unionetan, jokalari bat, lurrean etxandan, negarrez batzaino gehiago joan, ezagik zein den etxanda dagoena, baina bai, pare bat ikustu ditut, negar batean. Bai, zorioneko eguna da, ez da nola nahiko eguna jokalari guztien zan, eta berezikin ikustu dut jokalari batzuek beste, baina gehiago sentitu eta gozitu dutela, Antoine Griezmann zen, lurrean etxanda, azte urte Antoine Griezmann entzat, babesteak beste, iragan urtean, arrobian jokatzen ari zen, norte esan behar zion, arrobian jokatuta, aurten hau bizide hartzuenik anoetan, berak adirazen horiek egin ditu, eta noski bere gaztetasunean, azkenean emozioak gainezka egin dio, baina berari bakarrik ez dituzte dut jokalari asko daudela, bereziki, jeitxera urtean zeudenak esaterako Aranburu. Bigon, liga irabazteko aukera izan zen arretan zegoen bakarra, eta ordun bigona asko sufritu dute, eta noski gaurkoan sufrimendu horien ostean, egun pozgarria, zoragarria da, eta alde horretatik sinistuko dute, baina eguna zoragarria egun ditu zaie asko sufritu eta gero. Ez da gutxi gelako, hemen gainera badira, Valentzian egon ziren emat eta emat jokalari, eta ura ez dute bere ala aztuko, ura egun mingotxe izan zen, eta haren mendeku hartu dute gaur, hiru urte beranduago, denboraldi aparta eginez gainera, eta ez dezagun aztu gaurko garaipenarekin, Realak bigarren mailako titulua bere ganatu du dagoeneko jardunaldi baten faltan. Hori da, talde honi faltazitzaion, denboraldi honi faltazitzaion lora, eta azkenean lora hori eskuratu dute. Ametsa egi bihurtu da, Realak datorren denboraldian, lehen mailan jokatu gure. Diego Rivas dagoelako benizketan. Sí, no, desde que salimos del hotel, la verdad que hemos estado acompañados por la gente de la Real y todo lo que digamos es poco de la afición, todo es poco. Diego, ¿de quién se acuerda uno en este momento? Bueno, de mucha gente, ¿no? Pero de quien más te acuerdas es de la familia que lleva sufriendo con nosotros 3 años y eso también es culpa de ellos. Enhorabuena, gracias. Ba hortxe Diego Ribasen hitzak lehenengo agertu dena bera izan da orain protagonistak badaino gehiago banaman agerturatuko dira eta batzuen eta besten eritziak entzuteko modua izango dugu eta ea une batetik bestera beste protagonista batzuk agerturatzeko moduan daude man agarri dagoena da gero ospa ezkizuna dagoela horrela lagaletarago bide hartuko dute jokalari guztiek eta ondoren atzera berriro berdegunera itzuliko dira banaman esan bezala hemen anoetan bindutako zaleekin ospatzera, baina ospakizunak gaur asko luzatuko dira dudarik ezta egin hemen anoetan. Bai, gaur gaua luzia izango da Donostialdean, kontxan ere badakizue zaleak dei bat egin dutela, nahi duenak diguera ospatzeko kontxan gaur bainu bat hartzeko deia eginda dago gaur gauean, eta seguru gaude jendetza handia bilduko dela han ere, eta azkenean, lehen esaten genuen, Martin Lasarte getzuela. Eta Martin Lasarte aipatu duzu, Jon, etxoen pixka bat hemen txeda eta. La temporada ha sido una temporada muy larga, que ha habido muchos insabores,
este grupo ha sabido salir adelante, nunca se doblegó, nunca se entregó. Gente joven, gente golpeada, hay mucha gente que descendió aquí hace 3 años y merecían esta revancha, la tuvieron, pelearon por ella, la verdad que merecida. A lo largo de toda la temporada ha habido muchos momentos, ¿en alguno de ellos vio que el equipo lo podía pasar mal, que podía no conseguir el objetivo? No, tuvimos 30, creo que 30 y tantas jornadas siempre en el ascenso, o sea que el equipo siempre mantuvo el tipo y desde hace 12 o 13, 14 fechas que conseguimos el liderato, no lo abandonamos más. ¿De quién se ha acordado Martín Lasarte cuando ha pitado el árbitro al final del encuentro? Mi familia, que está en Uruguay, y de mi padre y mi madre. Mi padre era de Andoay, era de acá y seguramente lo hubiera vivido mucho más, con mucho más alegría que la gran alegría que tiene la gente, ¿no? Un sentimiento especial va para él. Va para él, va por Europa, va. Venga, gracias. Batxe Martín Lasarteren hitzak unkituta bera ere, baneurri batean bere aita hemengo azean realekoa eta horrexegatik nik uste dut neurri handi batean babera ere unkituta dagoela, berarentzat ere denboraldia gorra izan da, une batzuetan azalantza batzuetan izan dira, baina azkenean berak esan bezala, borobildu eginda gaurko egun honetan. Ba, demoraldi gogor luze bat bigarren maila badakigu nola den 42 jardunaldiko maratoia da. Azken aurreko honetan lortu da ofizial tiroa eta orain dena kosta zen jokalari guztiak lurrean luze bezain zabal botata zalei eskaintzen reala beste hori bidezta noetan. Eta zubezkukit ikusi duzu, baina zubikarai bera bakarrik joan da zaleak dauden ingurura eurekin ospatzera eta orain bere taldekideen ganadoa. Dudarik gabe, poza izugarria jokalarien artean. Eta ez da gutxi gorako. Gaur hainbat momentu gogor atzean utzi dituzte. Eta orain berriro ere handien artean gozatzeko momentu iritsiko da. Aboa, Zubikarai taldekideen gana. Txapela jarrita. Bai. Ez dakit konturatu zarea, baina partio bukatu bezain azkar. Korrika pasada gure aurretik aldageletara, itxutxu inorik azorik egin gabe, bizkorratera da eta txapela rendila joan. Nik uste itza emanda zegoela, peinaren bat itza emanda zegoela, txapela jarriko zuela, eta korrika batean aztu gabe, txapel hori hartu, eta korrika junda, peinei txapel horrekin garaipen eskaintzera. Hori izango da, gaurko partiduko irudietako bat, bestea, esan dut, den... Martín Lasarte jokalariei ez jasotzeko esaten ziela, bazkenean jaso dute, gora bota dute. Eta beste irudietako bat, Jon, Mikel Labakak bizkarrean Xabi Prieto nola eramaten duen, minatuta zegoela aldatu egin behar izan dute, eta errenka dago, Mikel Labakak bizkarrean hartuta Xabi Prieto gaur, festarako egun aproposada.